Primeran, fe bat. 122:15. Erlojuak sinkronizatzen. 122:15. Erlojuak sinkronizatzen. Guk hemen askotan ekartzen ditugu, Xabier, zuk ekartzen dizkiguzu hemen tarte honetan inguruko soinuak, askotan oharkabean pasatzen zaizkigun soinu eta zaratak, baina oso garrantzitsuak direnak munduak nola funtzionatzen duen ikasteko, eta gaur denboraren soinua ekarri diguzu. Denboraren soinua. Bai, gai garrantzitsua eta ozena entzuten ari garen bezala. Gogoan du Carlos Robelli, fisikariak erraten zuela, erabiltzen zuela metafora dizugarri polita, ez? Eta gu denboran bizi garela arraina uretan bezala, ez? Olako zer. Hori da, azalpen ederra da, denboran bizi gara, derrigorrez. Adibidez, 20. mende hasieran, bai, orain dela 100 urte pasatxo, bai, sinkronia universalik etzegonean, bai, munduko zenbait herrialdeetan, adibidez, Suitzan, bai, non eta Suitzan gainera, betxatu, Suitza... Etzegoen sinkroniarik. Hori da, etzegoen sinkroniarik. Eta are gehiago, egun bakarrean, edo egun bakoitzean, denbora izan zileken, denbora ezberdinek elkar biziten zuten, nola bai, ez? Eta egun batean izan zileken denbora ofiziala postak markatzea, postak bazuelako bere erlojua. Baina horrengoan izan zileken eliza eta horrengo fabrika. Eta ez ziren denak berdinak. Kasun arabera, minutuko aldeak izan zileken, batetik bertzera, bai? Izan zileken, bat lanera joan, eta 10 minutu lehenago iristea, edo 10 minutu beranduago ere, bai. Eta denak puntual. Beraien orduaren arabera, ez da? Hori da. Baitze, orduan etzegoen gaur egun dagoen bezala, sinkroniazuk esaten duzun bezala, hor gaur egun jasotzen dugu, ez? Munduan badira erloju bakan batzuk oso puntualak direnak, oso teknologia berezia erabiltzen dutenak, eta horiek bidaltzen digute esate baterako irratietara, ez? Ordua bidaltzen digute, ez da? Baina garai hartan etzegoen horrelakorik? Garai hartan etzegoen horrelakorik, eta guri arraro jentzei ulertzea, baina nuztu badela soinu bat, eta gaina nahiko ezaguna egingo zaiguna, edo behar batzu egingo zaiena, hori ulertzen lagundu gaitzake, bai? Eta gaina soinu indartsu bada. Ja, ditzen du. Ausartuko nintzateke esatera hori dela Donostiako erdigunean, eguerdian entzuten den adarra, ez da? Horixe eta bera, zuzen asmatuzu erdizetik gainera. Bai, hori oso tipikoa da. Baina, kasu honetan dago Donostiako Relojeria Internacional Preziski. Erloju denderen gainean dago, gerra ziren hau, bai. Eta ez dakigu izehazki noiztik eta zergatik, ez baita horren dokumentu argirik topatu oraindik, bai. Baina eguerdiro egiten du soinu utzi gabe, eguerdiro, bai. Ni jakinal izan dudanagatik, bere garaien inulako ikerketa txiki bat, bai. Balieke ziren hori, lehen zonalde horretan zeude zenbat langileen lantxandak markatzeko erloju moduko bat izatea. Baina diotenez, eta hortara nik uste dela garrantzitsua kasu honetan, garai hartan, Donostiaren eskuko erlojuak, garaian hortan, gogoratu dugu, erlojuei kuerda barizan ditzaiela, bai? Sirena hau erabiltzen dutela Donostiarrek sinkronizatzeko. Beraz, atera kontuak, sirena azten denetik amaitzen den arte, bai, zenbateko minutu malgutasuna izan zezaken denbora horrek. Baina orduan hori da, ordua zertzen hasierakoa edo amaierakoa. Hor, noiz, minututik gora irauten du, ez? Hori da, baino, hori zen denbora, malgutasuna, gu gaur egun, minutu terdiko malgutasun hori, pentsa izin egiten zegu, ez? Minutu terdiko